Egunon, aiagatzen zaigu Aste Santua eta urtero bezala bideo hau eginen dugu ordutegia jakiteko. Lehendabiziko aitortzak. Baitugu aitortzak Astelen Santuan bostatik Lekunberrin. Gero, Arte Santuan 6 goizuetan. Leizan, baitugu Asteazken Santuan 6 badago konfesore bat, eta gero Ostegun Santuan eta Ostiral Santuan 11 elizan. Ere, badugu ospakizun bat betelun aitortzeko Ostiral Santuan 12. Gero, Ostegun Santuan ofizioak 6 Areso eta Lekunberrin, 7 goizuetan, eta 7 Leizan eta Betelu. Ere badugu 5 Jaben. Ordu Santua 8 Lekunberri, 8 Laurdenetan, ofizio eta gero Leizan eta 9 Betelun. Guruzbidea Leizan goizeko 8 Santa Cruzera, 11 Betelu eta Areso, eta 12 Lekunberritik Peñara. Eta gero, arratsaldean ofizioak 4 Betelu eta Areso, 6 Lekunberri eta Leiza, eta 7 goizuetan. Goizuetan ofizio guztiak 7. Eta gero, Pasko Gaubeia, kristauentzat ospakizunerik garrantzitsuena, hemen dugu, Jesu Kristo berpiztuta, 7 goizuetan, 8 Areson, 9 Betelun, 10 Leizan eta 11 Lekunberri. Bueno, izan dezagun, Aste Santu bat, santu hau da. Horita, Paskola. Eta orain abez dezagun, zuzera, gure poza,